Gure ondorengo gobidatuak lotura ukaezina, guztiz ukaezina du lehen sektorearekin, baina beste zeregin batzuek egin dute ezagunago. Aktoretzak, aurkezle lanak eta gehien bat harriasotzeak. Eta alaxe datorkigu gaur Leitzatik, Iñaki Perurena, harriasotzailea. Ongi etorri, Iñaki. Eskerrik asko. Bueno, lehen sektorearekin lotura ukaezina duzu, baserrian jaioa, maizterrak... Baserrian ez, herriko etxean, baino... Kale baserria, kale baserria, bai. Maizterrak zineten. Bai. Eta aita eta aitona, txerri hiltzaileak. Bai, eta behira nola diren gauzak. Nik 4 urte nituela, baserria behartzuela, eta atera inbehar genuela, eta aita Gipuzkora, baserrien baten bila, eta baserrian maizterra eukio, eta behiretu txarrakin dela saien, nien nahiz onera etorri inori txeak entzea tola. Eta nola diren gauza, behar badak Gipuzkoarra izango ninoan, orduan baserria bilatu bazun. Eta ama berriz, ondoan, bazeola etxe bat, erdier horitan da, emitxe sartuko bagina eta pixkanaka, eta nik beti ezautu nituen gurasoak, zeuzer aurreztu eta obra pixka bat egin. Zeuzer aurreztu eta obra pixka bat egin. Horrexe dira gauzak. Bueno, Gipuzkoarra ez, baina Gipuzkoarekin lotura zuzena izan du, urte askoan. Askoan. Aita eta Jon txerriltzaileak eta guratien ilusioa arategi bat jartzea. Ni harakin ikastea Tolosara, muinago ringena, eta hor beste altxor bat aurkitu nuen. Harakin ikasteaz gain, hor ferira biltzen zian, Eleuterio Tapia eta Atxaga eta apustu kontuak eta ni dena iresten da harria jaso nahi nuen, eta harakin ikasten ari nitzela, Eleuterion etxera, 15 urtekin joan da, narri bat jaso, eta harreman oso polita eta luzea gaina urte askokoa. Bueno, apustuek tentatuko zintuzte, baina zeuk ez dituzu asko egin? Desente, Bai, irabazita galdu 7-8 bat, bai. Baina gazterik gutzia behintzat, apustu kontua. Bai, nik beste bide bat ikusten nuen, eta hortan saiatu nintzen. Alnuen hobekien edo alnuen gehien jasotzen, eta bide hortan urte gehiagotan, bai. 17 urterekin egin zinen autonomo, eta 15ko arrebarekin hasi zinen lanean. Hori da. Eta aita gustura. Bai, aitake laguntzen zigun, eta amake bai, eta famili oso antxen lanean. Baserrian aitzen den bezala arategian ere, bai, eta jaitaste, beti lanean. Eta horrela ateratzen dira gauzak aurrera, ez da beste formulai. Bueno, zuek lanerako zinetelarik aita oso gustura, baina harriarekiko zeneukan lotura horrek ez zuen bat ere asetzen eta lasaitzen zuen aita. Hori ez zuen oso gustuko. Ez, eta hor beste gauzat ere badago, nire osaba Gartziaren aizkolaria zen. Eta, izeba berrez Beizamara eskondua, Santa Eran etxera. Eta, Gartziarenak apustuak egin zituen, eta nahiko gazterik utzi ere bai, hor, apustu mundu hortan. Eta aitak hori ere ikusten zuen, da ez zuen bere seme bat apustuak egiten eta ikusi nahi. Alperrik eta egitzion bere ideak, ez? Eta, hasiera batean, harri horrekin galerazi nahian, da, pixkoan ere rebeldi hori erakutsi ez, salduzu nahi, urdu naizkoan hasiko naiz. Eta hortan ezin diazu galazi, zu ere gaztetan hasi zinen eta. Eta gaztetan ere aita aizkoran ilusioa zuena, eta kontatzen zian, Joan Mendira eta Isiligan pagoa botatzen da, pagoa botatzen lertu, eta gero aizkoan hasita nik deustako ez di balio, eta etxera, triste. Eta gero urrengo eguneako pagoa botata, eta urrengoan junda botatzen lanik ez, eta oinik endexente egiten diat, eta ilusioa berrez piztu, eta nola ibiltzen zen. 1974 urte oso berezia izan zen zuretzat, urte hartan ireki zenuen arategia, eta urte hartan izan zinen harriasotzen Espainiako txapeldun. Bai, orduan titulu hori izaten zuen, orduan den Espainiakoa zen, 7 harrijasotzaile parte hartu genuen, eta bai, biek uztartzen hortxe ibili nintzen, eta hortan ibili izan naiz, ez, nik nire harriekin bidaiak egin ditut, 100 Japoniara, Ipar Amerikara, Amerikara,
Baina beti arategi hori prestatuta utzita, aurretik aragia desente prestatu, kamara bete egin, eta hola ibili izan naiz, biek uztartu. Alegia, ardatzi galdu gabe. Bueno, bai. Bueno, baina aldana egiten eta, etxekoak ere laguntzen zuten. Baina ardatzi galdu gabe zu gauza asko eta askotarikoak egin izan dituzu. Telebistako aktore eta aurkezle ere izan zinen, hainbat urtez? Bueno, hori, beiratu, ez, pelotan jokatzen duen guztiak ez die pelotariak. Baina niri aukera hori eskaini zidaten, elkarrizketetan, da behar bada pixka luzatzen itzen erantzunetan, eta aukera hori eskaini, eta, probatu ingo dut, eta gogoan dut, nola behin deitu zidaten Miramon eta Aizuinak eta aktore lanetan aritzeko prest altzaudeta, eta zue prest altzautea ni bezalako bat tartean hartzeko. Nik ez nuen ikasketarik egin, nire ikasketa lan hori izan baizen, eta jende asko ezagutu nituen, giro oso polita, zoragarria izan zen, eta gero hainbat anekdota, lehen esan dugu dena uztartzen, eta nik ez da ongi esatea, baina askotan esan izan dut, gidoiak txofer nindoala goizeko bostetan jeki, baserrira jun, txala kamioian hartu, kabinako argia biztu, eta han txofer nindoala ikasten dituen gioiak, gero martuten joan, eta aurretik 2-3 kamioi, izeta tarrakean ibiltzen zien beren kamioiak egin da animaliekin, eta etzuko, espero neotegi eta jun behar razeuke beta hartu nire txalakin da Miramone. Eta gero hantxe erditan makilatzen, eta bat ondora joan da Aizuinak gaizki ez hartu, zure kamiona moitu itzen ari dela iruditzen zaila. Moituk ez da ba, barruan hor daude txalak, eta bai, askotan, enuen aukerarik izan egiten ari nitzenaz gozatzeko. Hori pena hori eukitzen dut. Errekorra legin bat egin, aurregunen igual bestea, eta erakustaldiak eta txalak, eta tik, eta tak, eta batea, eta bestea, eta karo, zeri esaten diozu ez? Lamaten sartu ez haude. Neri goenkalen esan zidatenean zer utzi behar nuen. Aurrekoak eginez, ura ere uztartu, eta gero hor baserrian ilusioak inasi nintzen, eskultura modukoat egiten, eta gogoan du goizeko 7etan, izaten txalenda biziko ordua, 7 laurden gutxitan, eta makilatu eta sekuentzi bat egin, eta gero bestea igual neukan eguardian. Eta makillajeko erikeinu bat egin, eta izu, eta bai, segi, kotxe hartu, lehitzara jun, han eskulturari hormigoia botatzen, eta kobazula garbitzen daritu, eta korrika berriz, hola, denboiek aprobetxatuz gauzak egiten. Iñaki, lan horiek harria baino astunagoa dira? Ez, gustora egiten den gauza ez da astuna. Gustora egiten dira, eta nik osatu egiten nuen, askotan amorrua, eta nekeak, eta neharra ere bai batzutan, hemen gauden askok egin izango dugun bezala, baina hori xaukeratut hortxen gustora. Bueno, harriak eman dizkizu, makine bat txoko ezagutzeko aukerak, esate baterako Tokion izan zinen, ekipaje galantarekin. Bai, pixua bintzapaz zuen, 700 kilo harritan, 3 harrikin 700 kilokin, antxe harritu nintzen, Argentinara joan nintzenean berriz... Maletak eta osten dituzte, haiek ez zituen, inork ostuko? Ostu ez, baina... Han pasatu dintuen 1500, eta gero esan nien, Aizunik harri hori behar ditut, han ere, eta lasai, japoniarrakin zuz seguro, lasai hon. Eta ni Madrida etorren nintzen, da harri hori beste tokiatea joan omen ziran, eta handik 100etara furgonetakin joan nintzen harri horien bila. Bai, bolako anekdotak ere, hainbat anekdota izaten dira, ez? Eta alderantziz, Argentinara joan nintzenen, bertako taller batean, dibujo batzu biali, eta harriak egin zituzten. Eta Ipar Amerikan, idean ibili haiz, eta Ipar Amerikan berrez, lopategi bertsolarian anaia Jesus, burdina lantzen zuena, eta nik hemendik krokisoa biali nien, da esan nien, behitu, eintzazuen molde bat, zilindro tubo bat, eta geroan, barruan, sartuko diogu, karga, plomua urtuta, eta horrela. Eta arek izajoa zer egin zuen, zilindro tubo hori egin, zuti jarri, eta brrra plomua botazio da behiko zokoan. Eta ni ordu asko pasatu genituen bidai hartan, Jesus, zenbat ordu, eta noizbait iritsi ginean, ni zuzenean gu ikustea. Eta ikusi nuen esan nien, hau ez dago jasotzeik. Eta lopix bat inginun, eta horrengunen talerrea. Eta hartzen nuen, eta belauneak hartzen nuen, iriste egiten zen, karga iskina baten zeuken. Eta egun osoa talerrean pasatu genuen, plomu urtu, aldatu pixuz, eta gero lortu nuen jasotzea, eta, olako historiak izaten dira, bai.
69 urte dituzu. Bai, urte erotikoa nago. Erotik gehiago ez ote du, Iñaki? Ez, erokeriak ere... Neurrian. Bai, bajatzen joaten dira, adinarekin. Abeltzaina, harakina, aktorea, aurkezlea, baina denen gainetik harri jasotzailea, Iñaki? Bueno, nik ez gainetik eta azpiti, ni harri jasotzailea naiz, baina harri jasotzailea izate horrek ez dizukentzen beste gauz batzuk egiteko. Bira, atzo azpiazuk harria utzi behar duela, bai, harria utzi behar hemen duela, oiz eta tarrako bekio jakingo dute, pena mantzian, zeatik kriston indarra dituen mutila, eta harri jasotzen ikasi duena, eta lan handiak egiten ari zena, eta berak esan duzu, joño, eta enuke nahi, hemendik 10 urte harri jasotzen ibili, eta harri jasotzen ibiltzeak ez du esan nahi beste gauz batzuk egin izetatzen zuenik. Ni behintzat, ala ibili naiz batean da bestean. Baina nire bizitzan nik harri jasotzaile bezala konsideratzen dut, eta baserri munduan, oantxere hemendik korrika jongo naiz, baserrira, eta animalia badauzkat, eta gero, eskultura modukoat egiten hasi nintzen, eta gaur egun eskertzen dut, bisita desente izaten ditugu, eskoletatik, asteburuetako jendeak, eta nire bizitzako azken urteak antxe pasa nahi ditut, gauzen naizen artean. Eta gaina badakit, gortxamarra izango da, baina badakit, behar badanik bukatzen dudanean, Peruarriko bidea ere bukatu egingo dela. Hola dira gauzak. Bai, toki askotan, ez hola bekainak egin. Hainbat negozio oso ondo doaztenak hortxe gelditzen dira. Ondorekorik ez dagoela. Eta Peruarri... Baina seme bat harakin jauzu, beste harria sotzalea. Bai, eta alabare bai, baina ni oso berezi xamarra, eta raroa izan behar dut, etxikoak ala esaten dute, kanpoan loreak ematen dizkidate, baina etxean nahiko berezia, eta alabai, esan nio maite, baina asko lagundu izan di, bala baitu zaitan ere, bera beste proiektu batzutan ere sartuta dago, baina Peruarri nerea da, nere proiektua, nere ametsa, nire gauzatzen ari naizena, eta nik bideratzen dudana, eta hor talka egiten genuen. Bera beste modu batera, eta autori, eta... baina nik hori egiten haste manaiz, zuk ez duzu nahiko, eta nik aska hor txamarra ere banaiz. Hori aitortzen dut. Eta, ez dakit, behar bada, ojala ondoreko bat ez egitzea. Baina behiratu, munduan egin den eraikuntzarik handiena harriz egindakoa piramidea da. Piramideak gastatzen ari dira, Piramideak eginik 5.000 urte dira, eta ja iskinak ari dira gastatzen. Urduan, bizitza honetan dena bukatzen da, eta dena gastatzen da. Iñaki Perurena, behon daizula. Eskerrik asko. Apa, Xavier. Esker.